aceitona, aceitona. Aló, Paola. Julia, parcera, ¿qué más? ¿Cómo va todo? ¿Cómo está el niño? Vea que mejor. Los doctores me dijeron pues que puede que en unos años vuelva a caminar. Está muy chévere, Julia. Me alegro mucho, mujer. Gracias a Dios. Sí, vea, pero es que el tratamiento está muy caro. Usted sabe que esa plata no alcanza para nada. Vea que me dieron ganas de irme para allá, para Bilbao con usted. Allá pago mejor que acá y pues con eso le mando la plática a mi mamá para que lo vaya pagando. Conmigo es posible, Julia. Ya tú sabes que en Melillo compartimos piso con otras parejas. Pero le puedo ayudar a buscar trabajo, parcera, de interna, cuidando a un señor de edad. Con eso no pagaré ni gastar mucho en comida. Pues vea que le agradecería mucho. Vale, parcera, que le ayudo. Ama, hartuko gu kafetxo bat? Ni ondo nago ona, Bai. Horreko una hartu ditut pastatu batzuk eta beste bitxura zeukaten. Ona hartu zeu nahi baduzu. Nik ondo gozatu dut gaur. Ez dut behar. Vale, osun bezala. Hartuko izute horkitxoa, kointxeratu. Ama, bera konponduta. Bihar etorriko da zerraituko zaituen emakumea. Julia ditzen da eta Kolombiatik dator. Horrela beti egongo zaren daten ditut, ama. Astean zehar, Julia egongo da hemen eta asteburuetan Miren eta biok izango gaituzu. Ez da behar. Asteburuetan ere egongo da Julia. Kanpoan nahi eskantzatziko du. Ez du behar. Berak eskatu dit horrela ez du pisu bat alokatu behar. Gainera ez du lan handia egin behar. Eta ze hongo, emakumeko itxadua, astean 7 egunez eta egunean 24 orduz lanean. Joela, konpainia baino ez dio egin behar eta pizka bat lagundu. Gainera ondo ordainduko diogu. Jaurrezki inizkion eta pozik esan ziren baiet. 7 egun, 3 egun osue, bertan sartute egongo den pertsona bati 1000 euro. Eta etxa eta janaria barne, hori ere bada dirua. Kontuz, lan itzen duzun tokie, ez da etxie, lan tokie baizik. Eta zuk zenbat eskatuko zenduke horrelako lan bat itxagatik, Hombre, ni profesional kualifikatua naiz arkitektua, ez ikasketarik gabeko etorkina. Zuela itzez, ez zen izen ikasketarik gabeko etorkina, Zuela itzek Galiziatik ekarri ebasan ondazen guztizek, kartizko kutsu batien sartute. Ai, ze azkarra estudiatzen dandik zatozen, Arkitektura oso kualifikatu izango zara, baina memoriarik ez tekozu gero. Bueno, ama, lasai egon. Beragazinko berba eta kontratu betuko dut, bai? Arratxaldetan, ni etortze zaila naiteke. Eta asteburuetan txandaka, ez da bien? Bai, jakina.
ateratzeko. Joder, ez dute. Egin ditzatela pisuak, etxegabeko entzat, elaterpen duinak egun osoa pastel izateko, eta zintera ziztirin batzuk. Etxeuzita izatea zen da guztion eskubidea. Jazta, amitu da problema. Batzen nahiago dute diru publikoa honetan gastatzea. Baina, zeuzkia gertatzen zaie hiri honetako aginteriei. Dori egiten dio kalko kemendu egiteak. Zakalak ez dira denonak. Igual uste dute, kaliando egiten duguna, usteko dugu horretek, jode. Pintxo malaikatuak. Ze uste dute fakire garera? Alkate ezatuko neskoak egin impulso. Irubi bat, kantatik kantaira! Beitu, han ez dute horarik egin eta jena gehiago dagoela marteko, hemen pasatu pasatu gaua. Miren orokorren handi! Opak etorri gurekin, txutxi! Espera, bengo duzuela! ¡Ya me va a llegar a tirar putos babosos! ¡Gilipollas! Irubi bat, kantatik kantaira! Errekurtso handiko nezka zara. Zer, honek batik inozu? Honek nago nandala, eskari du. Zen hori? Bueno, sakartxo baten azpian sekunda grabatuta. Eta tipo batzuk zeiatu izan ateratzen. Obviamente ez izan zuten. Eta nik hartu, zaz! Eta arrasatera nuen. Ordutik, beten ematen dut direkin. Eta norbait dut jarri eskero, buah! Lehen ikusi dut, ja. Eta eskari guri esker, ez zen inoiz, baina inoiz ez, ikuri hau txitzen. Zure espataren gainean txartzen zara? Azkenean fakira zarela pentsatu beharko du? Eta orain auria, ze mierda terpe dira hauek. Nori bururatzen zaiuritik babesten ez duten markizina jartzea. Non eta Bilbon. Alde guan dik! Ez hori dugu gana! Bideo egin diguzu, ez duguzu minnak erik egin ara! Alde bezez! Zuri gara guan, alde! Bilarrekin, Nure da? Hartu zure dozen? Udara terpetzaren aukera beratzen zaigu. Ez aukera honena, baina dutzartu ezak. Dutzartu ezakegu, 80 pertsonen aurrean, Zatzea no se soporta bestela. Ni baina, baina, jode, iaz! Orain txelet, amizut, garantza. Nor? Garantza? Zer nahi dago inorrekoa? Etorriko da orain, zuzeituko zaituen emakumeari. Nola esan zendun deitzen dala, emakume hori? Julia, Kolombiakoa da. Ene, hain urrunetik dakar, hemen ez da jendea horretan ganitzen ala. Ardu, ogidu. Kaixo, beitu ama, hau da Julia, ez zainduko zaituen emakumea. Julia, te presento a mi ama, Begoña. Montza guztua. Ene, baina, ze gazti eta zen balitzetaren. Ongi etorri, Julia, zuretzera. Ama, elio zordara, euskaraz ezakieta. Etxe honetan, Frankoren garaian be, ez gendun ardara zitzen. Alanda ze, ez garain hasiko. Horrela ez dut zulertuko. Ulertuko ez duztaba. Aztiri eskero, gainera, iten ez badatzat zelan ikasiko daua. Julia, creo que con mi ama vas a aprender euskera, vamos, en 4 días. Zorgi, lastana. Guazen, torri nogaz. Guazen, zukaldera, talan. Hartuko kafetu eta gotako, zentzuten ditzota zenta. Bueno, haien zerratatzen dira gozu. Ni neskara nintzen, kantxera. Bueno, zute berikazen asko gustatzen, baina, bueno, eta oso motuko izan dut. Ezke bat dut. Beti nau dantzan, osoa batean dantzan. Ikusi zaitut noiz bai, zarean dantzatzen, eta makna bat. Bueno, asko galdu dut, Baina, hori mailako eskola batean dantzatzea ere hortu nuen, pentsa. Orduan, zer egiten duzu? Bueno, muti bat ezagutu nuen, superguapoa, mutil oso guapoa. Eta, bueno, berak ere dantzari bikaina zen. Eta, ere bat metu bindu nintzen berarekin. Eta, bueno, gau oso ematen nuen dantzan. Eta, horrekin batera badakizu. Kontsumitzen hasi ginen. Ipiko. Mierda bat. Bai. Baina, bueno, horrekin batera, gau batean kilzatu bat egin nuen, eta psikiatra gara. Oia galdu, ostia galdu nuen, familia, eskola, nire bizitzako izen begira.
Eta zikatikotik atera nintzen, eta tramendu utzi nuen. Eske lerdo dut hausten ninduen, osea... Eta, bueno, orduan krisi gogorrago bat eukin nuen, eta karen amaitu nuen. Esan bat eraman zuen. Bueno, niraria utzi eta bilbora etorri nintzen, orain dira 5 urte. Ordutik kalean dago. Bueno, hasieran kalean ez. Osea, zen nahi dut. Hasieran edozer egiten nuen kalean noiz egiteko. Badakizu. Baina ja ez, Ez naiz berriro inoren jostailu sexual izango inoiz ez. Kalean nahiago dut. Eta gaizotasuna zer? Hobeto doa. Medikazio hartzen dut betzi. Bueno, ja ez dut kontsumitzen kasi. A ber, garagardoa bestetik ez. Baina bai, hobeto doa. Batzutan ahotsak hor daude, joan eta etorri egiten dute denbora guztietan, baina kontrolatzen dut. Hori gertatzen zitzaizun ezagutu zintuan egunean, hotzena? Bai. Eta zure historia? Nirea? Bai. Ez da oso originala. Neska normala nintzen, familiarekin, lagunekin, ikasketekin... Magisteritzan emilien ikasten, unibertsitatean. Baina zoritzarreko batean... Nire gurasoak badu nituen autoistripu baten. Eta hor, utzi zen nire mundu. Dormeitu nau! Hori guzti, zoritzarra, kasualitatea, zoriga, alabatua, baina kuanta, beste, zorte! Baina urtetan aurkeztu. Has gaitezen gaurko jokoarekin. Ikurtazagun orden gaurko zaritua. Bai, zu. Igo gora. Bai, zuen. Zu. Ikustazagun zer daukagun hemen. Neska normala da. Gurasoak dituena. Aita, ama. Ikasketetan oso ona. No peiona ona. Lagunak ditu. Zoriontsua da. Gustuko dut. Zuretako gaurko sari nagusia! Autoistripu zoragarria! Opetxe baina ez dezkatu. Autoistripu zoragarria. Zure gurasoek baizik! Zure gurasoak ez dira tetraplegiko behar. Ez dituzu gurpildun bi aukeraban beharrik izango. Badakizu zergatik. Autoistripuan bertan hilko direlako. Pero bueno, dena ez da txarra. Aseguruak kobratuko dut. Bueno, dena ez. Dena ez zure aitari egun bateratik poliz aurreitzen hartuko zaiolako. Tristura espera izango duzu. Eta tripetan hutsa. Ikasketetan barra egingo duzu.
Drogek eta depresioa ez dizute lanik egiten utziko. Baina hori bankoa imostu sola! Barak ez zelakoak diren bankoak. Bankoak ez dute bankatu. Hortik aurrerako imagina dezakezu. Baina lingua idazkari judiziala, polizia, etxean, maletako, joan, negarra, etxera betzea, desauzio da! Baina ez kezkatu. Ez izan ezkorra. Etxe bat galduko duzu. Baina Bilboko kala guztiak irabazi! Eta horrela amaitu zen, ikasketak, familia, lagunak, zituen neska. Kalean. ¡Agur, Pocholo! ¡Hasta mañana! ¡Mua! Bueno, pues mire, recuerda hacerle caso a la abuela, yo, y pórtese muy bien en la escuela. Ay, yo también le extraño mucho. Te da buena noche. Ay, baina umea, gero eta guapo hau dago, Ta cariñoso zer daba. Ai, lasai egon neska. Gutxien espero duzunien, Iban sendatute egongo da eta zu ere bat buelta hori izango zara. Egin kasu. Ay, mi Dios, Begoña, que digo joan behar dugu, Eta estudian jogadeko zu. Zontakeria ikunden hau. Hostia! Ui, ama, guri bitzeko pe gustatzen, Gatarratxu bezain ez dala. Baina, bian da jarraituz gero, larrielitara falta barik, Bueno, venga, dale. Bai. Bueno, eta gai aldatuz. Baikizu ez egun den gaur? Ez esan, nire urte betetxea dala. Ara, izkera. Ez, Begoña, zure urte betetxe udan da. Asko falta da horretarako. Gaur, bi urte etorri nintzela etxe honetara. Bueno, paririk ez, Nene, bi urte ja, jolin. Guzurre dirudi. Ai, ze askar pasetan dan denbora. Zokoratia prestatu zen du. Ta berba ibili zinen, joe. Ta nik ez neban ezen ulertzen. Zotzarko pasan eban, Bai, gogoen egot. Izilik egon zinen guztiz lotzatute. Ta behitu orain zundeiten tasun, Behitu. Izilik, ba, beaz, bestela zeugaz, zaren izizitzen da. Neugaz. Bai. Ba, bera ere, kontakatilu galantala gero, Kontakatilu. Bai, itzontzi, etzera izitzen zen egin. Ah, bai. Bai, ni asko hitz egiten dut. Baina bera, joe. Nola zan, hori Begoña, zotzoak beleari... Azkari ikatzen dagoen neska de.
hau deskantzatzera. Bera, gau honetan Begoña bazaldurako dela esan dozta? Zeran dago dira. Ba, gaur egun oso amandulo, eta ez du ezer jan nahi izan. Baina, momentuz egonkor dagoela esan dabe. Zelako mauka dukasun gurekin, Mauka? Bai, menudo chollo. Tú cobras, pero la que se queda a pasar la noche es mi hermana. No, baina, niego naiz. Esan Arantxa, zelako guapa. Zelan? Medikuak ez da izan egonko zegoela. Bai, orain zen hori. Zertatu da? Arantxa zen. Amaila! Asko sentitzen dut. No, zer emakumea zan, eta nire bizarren ama bezalako. Oitzan zure ama! Bera zutzi plantak egiten. Nirekin ez duzu ikiguratu behar. Zadak indiko korolako aktualik ditu. Baina zer esan murio duzu? Que dejes tus monsergas y que yo pues irte comiendo todas tus cosas. Zure da nena, ama y todo. Entonces yo eta kumaren da datorren hilabete kare. Alde egin. Mire, badakit lana bukatu dutela, baina soberan duda ezin dut. Behintzat gaurko gabanen pasa, mesedez. Biarme. Ez zaitut hemen bakarrik utziko nire omerengo guztian. Alde egin. Diru nahiko duzu, bilatu tel bat, tio. Benetan, asko sentitzen dut zure amarena. ¿Aló, Paula? ¿Cómo le va todo? No, pues vea qué mal. ¿Usted se acuerda de la señora que yo cuidaba? Sí. Pues cómo le parece que se murió. Ay, yo estoy con mucha pena, esa señora me ayudó mucho. Y además, vea que la hija me volvió de la casa. Desagradecida, pero al menos habrá pagado el sueldo de este mes. Pues vea que sí, el del siguiente, pero es que el problema es que yo no tengo donde pasar la noche. ¿Será que puedo ir con ustedes? Julia, ya tú sabes que mi marido y yo compartimos piso con otras parejas. El apartamento es muy chico. No sirve para usted, lo siento. Sí, entiendo. Coja la plata y buscas un hostal. Mañana tendrá tiempo para buscar un apartamento. Lo siento.
Beti ikusten du bati jarri utzi. Joder, Carmen! Ez que ez duzu beletzen! Nire semia gaixori da, eta gero hori behar dut, orain ezin dut. Ez ebenaren bidez Kolombiara bueltatu zire egiten dut. Harrapatuten nago. Zure motu iratzen zain prostituzioa. Hori ez! Hori neskantatu behar duzu, bale? Bieres motu joango gara, egin handu baterako da, egun argiz, nena dut ikusten dugu, bai? Baina hori neskantatu. Behin, zine egin dio nire buruari, ez nintzela berriro gizon batekin oheratuko aterri baten truke. Eta ez diot neska honi, hori egiten txiko. Hau ez da Mr. Sortezen atxaparetan eroriko. Bere dirua bestuako du. Ez, jarri ez. Batzo zinean zure gauzak bereskuratu behar zituela esan zuen eta korrika joan zen. Badakizu nolako da desoraldiak ematen denean. Zen arazotan sartuko nire horregatik, ez? Oso impultsua da, baina badaki betu. Eta bitxik eskina, no, hori egiten. Entzateko plazan. Bueno, oso bat, ez musea joango gara, baina hemen errolatuta zaude. Zer da hori? Ia hemen enpadronatuta zauden. Ah, bai, nire lagunaren etxan enpadronatuta nago. Primera mestra izorratuta zaude. Ui, Julia, zeu zara? Ai, Arantza, baina non sartu zara? Pilo bat aldiz deitu dizut. Zerrete egon zinen amaren etxetik ezer esan gabe. Baina ez nintzen joan, miren ekotan nuen. Zurako hori, diru hartu eta ezer esan gabe joan zinela esan zinan. Baina zer egiten zuen nuen? Dena lagundu didate, dena. Lagun hauek lagundu didate. Bera nora da, ez txaila, zagoran. Bera Arantza. Ama zaintzen duen alaba. Nik hori nire behar dut. Baina hartu amaren etxeko bintzak, bai? Itxaronan eta gero ingo dugu berba. Bai, Baina nik ez dut etxe honak, ez dut pagatu hau. bueno, gero ingo dugu berba. Lasai egon. Venga, agur, agur. Ba, ez dugu eti zorpezara eragartzen. Hori espero dut. Espero dut. Guazen noraren bila, eta kontatzen diogu. Arantza, ez dakizu zer gertatu den. Ezin dut sinetzi, zerbait egin behar dugu. Zer gertatu da? Notarioarenean egon ez amaren testamentuagatik. Bai, eta? Ba, amak etxea Juliari utzi diola, eta ez guri. Eta? Eta? Ba, amak burua galdu zuela. Dena Kolombia armadarik horren erru. Gutun bat utzi du esan ez guri denetarik eman digula eta zorionez denetarik daukagula. Eta berak dukuen baino gehiago behar duela. Hombre, noski. Amak burua galdu, eta pentsatu. Irostean ere azken lekzioa eman dugu, ez duzu ulertzen. Behitu, gordo de jarri lehen gauza. Zuten egongo da. Ilarri, ez matu. Ilarri, Ilarri.
baki, hil egin da. Eta ni garen aluzinazioan egiten ez, gauzen badetu. Bai, ekitzen ari izaten pentsatzen. Orain antzez lanari amaiera emateko protagonistaren azken hitzalditxoa. Ba ez. Nien aiz obre honen protagonista. Egia da, Irunezka hauen abia puntua ni naizela. Mr. Sortes portugetxua. Eta bai, zorte kontua izan daiteke seme alaba baten gaixotasuna. Edo gurasoak autoistripu batean hiltzea. Edo buruko gaixotasun bat aratzea. Baina hortik aurrera, Julia, Nora, eta Ilarriri gertatzen zaien guztiak, ez dauka nirekin zer ikusi. Pairatzen dituzten lan baldintza duingabeak. Arrasakeria, matxismoa, mediku arreta falta, eta bazterkeria. Horik ez dira kasualitatearen frutuak. Beraz horik ez leporatzen egin. Horik injustiziaren kontuak dira. Eta nortzuk dira injustiziaren arduradunak? Nortzuk dira injustiziaren arduradunen aurrean isildu, makurtu, eta beste alde batera begiratzen dutena? Nien aiz obre honen protagonista. Hori beste nonbait bilatu beharko duzu. Dena dela! Eta nire ikasozi. Azkenean zoro baten aluzinazioa naiz. Eta hau antzerkia da. Fikzioa! Pitxin, baina ez da ginegarri. Mesedez. Baina ez da leorpegitxo, mesedez.